Berotuaren ondoren urtrago freskagarria. Horrelako plazerrik, zer sortea daukagun herritik abiatuta hain bide sare zabala izatearekin. Badira errepideak, badira pistak, badira gurdibideak, badira herribideak, elizbideak eta bitxurreak ere. Ni Abalinetik nator, erdiko pistatik hain zuzen ere. Etor daitekeen 3 bideetako zabalenetik, ezagunenetik. Baina honekin batera beste 2 bide ere badaude Abalinetik Amundainera etortzeko. Ezagutzen ote ditugu Lazkautarrok. Ara, nun datorren Jon? Zer, iere egarrituta? Bai, trago eder bat itxo asmokin. Ni bezala, ezta? Egin diat bai, neure buruarekin ari ninduan. Lazkautarrek Abalinetik Amundainera etortzeko zenbat bide ezagutzen ote ditugun galdezka. Bakarra izango duen, ezta? Ez, gehiago dituk. Ik bakarra ezagutzen baduk, erdiko izango duk. Eta badituk beste 2. Bata Zaldibi aldetik eta bestea Lazkao aldetik. 3etatik ere distantzia berdina izango duk. Eta denboran ere alde handirik ez. Ibili egiten gaitun, baina ia beti bide beretatik. Ezagutzen duguna bazakin jau nola dagoen. Berria dena auskalo. Eta gaur ditugun aukerekin egin beharko liken udalak ahalegintxo bat bide guztia txukuntzeko. Kontu izango luken bideak markatzea, neurtzea edo garbitzea. Eta gaur dauden baliabideekin erreza luken trakak grabatu eta norbere sakelekoarekin jarraitzeko moduan jartzea. Hor nahi den informazioa ematea legoken. Iturriak, baserriak, ibilaldi aukerak, denborak. Apirileko aldizkarian proposatu genuena horixe zuan. Herriko eragileen laguntzarekin ikastola, maizpide, Amalur Mendelkartea eta abar, eginkizunari ekin eta ura koordinatzea. Herritarrek eskertuko liketek. Inguruko herritarrentzat ere Lazkao ezagutzera emateko aukera polita lukek. Zer esanik ez, urtero maizpide dela eta gure herrira etortzen diren euskara ikasleentzat. Goierriren turismo proiektuetan primeran txertatuko aukek egitasmo hori. Ara, nor datorren hor. Izan ez ditun mendizale bakarrik ibiltzen Lazkaun, txirrindularik eta zaldizkoke ibiltzen ditun. Lanketa hau nik usten dut garrantzitsu izango zala behintzako ere.